Kaixo, gu Maider eta Dani gara, San Luis Lasaieko ikasleak. Eta pasaden astean proiektu berezi bat egin genuen. sormena eta irudimena sustatuz, kolorez jantzi genuen gela. Ikusi! Kaixo Andrea, zu HHko irakaslea zara. Eta hemen sortu zen proiektu hori. Nola izan zen? Kaixo Daniel. Hasiera baten haurrezkuntzako proiektu bat bezala hasi egun, ikusamaren artean landu nahian. Eta, behin gela txuria ikusi denuenean, konturatu ginen, aurrera paregabean zela zerbait gehiago egiteko, ez? Orduan, proiektu kolektibo bat egitea bururatu zitzaigun. Eta gela bakoitza, material desberdin bat erabilta, haria, zilar papera, material desberdinak, zen bakoitzak beraien aztarna uzte, azkenean artelan kolektibo polit bat egin genuen denon artean. Kaixo genial, zu hilatzeko irakaslea izan da, nola ikusi zenuen zure ikaslei parte hartzen? Egia esan oso polita izan zen. Azkenean bertan ikustea nola bakoitzak bere sorkuntza eta irudimena askatasunez irudikatzen zuen berezia izan zen. Egia zen espazio berezi bat zala, izan ohikoa, nahizena egitea eskola batean askotan ez da aukera hori izaten, ez da? Azkenen proiektu eta taldearek ematen digute aukera norberaren izatea lantzeko. Eta halako proiektu batean parte hartuz, guztiak zoriontasunez elkarrekin esperimentatuz, benetan oso polita izan zen. Kaixo neskak, nola ditzen zarete? Laia, Irene, Eta ze maila zaudete? HH5. Nola sentitu zineten? Superondo, harrituta, Zer da gehien gustatu zitzaizuena? harri gometxa, koloretakoak, Eta zergatik errepikatu nahi zenukete? zergatik izan zen oso divertigarria. Kaixo Lai, zuzendaritza taldetik, nola ikusi duzute proiektu kolektibo hau? Ikusi dugu aukera bat bezala, zerbait desberdina egitearren, eta azkenean une berezi horiek dira guri gustatzen zaizkigunak, zerbait berezia desberdina egitea, eta sentitzea denok gaudela etxean bezala, ez? Momentu preziatu eta txiki horiek bizitzen, elkarrekin, eta hoxe. Bale, mila esker. Kaixo Lucia, zu LH5 zaude, eta halako esperientzi baten ondoren, zer izan da zure gauzarik gustokoena? Niri marrastea asko gustatzen zait, eta hor zartzerakoan eta dena txuria ikustean asko gustatu zitzaidan zergatik alzenuen nahi duzuna margotu. Zer egin zenuen? Nik loreak, errotulagailuekin loreak egin nituen, figurak. Gomendatuko zenuke berriro egiteko? Bai, zergatik azkenean asko gustatu zitzaidan. Mila esker. Zuei. Kaixo Ekine, zuen aurretik HH eta LH pasa ziren. Nola sentitu zarete DBH-koa? Esperientzia zoragarria izan da guretzat. Askatasun guztiak eduki dugu edozer gauza egiteko, marrazkio eta beraz guretzako ume bat bezala sentitzeko zoragarria izan da. Anel, zu DBH-ko irakaslea zara, zer esango zenuke proiektu honen inguruan? Baitu, ni DBH-lokoekin egon nintzen, badakit ere txiki-txikiak ere hor egon direla, eta egia esan nik azpimarratuko nuke, igual ederra dela, ez? Hola, espazio berdina partekatzea txikienetik heldueneraino eta guztiek disfrutatzea modu berean, ez? Espazio berdinez, eta hori egia esan berezia iruditzen zen. Eta hauxe izan da San Luis Lasaietik kontatu nahi izan duguna. Mila esker, agur!